Bizitzaren bihurguneak, naturaren maldak, eta literaturaren bidezidorrak ari finez lotu ditu Asier Larretxea poetak. Idaztea gibelera zenbatzen ikastea da liburuan. Ereinda duen bidearen taupadak, hizki eta hotsez kontatzeko. Asier, liburu azaleko mutiltxuen, hor da? Ni neu naiz, bai, txikitan. Eta justuki hementxe Arraiozen fotografia bada, amatxiren etxearen aitzinekoa. Bai. Bueno, sasoiko jazkerarekin, bada, inkadatxu bete moteko moduko mutile. Hori, amari eskertu bertzaio gainera, eta galdegin izan diot, ama, hauzuk autatutako arropa bada, eta bai, hortxe pentsatzu genuen, egoki izan zitekeela argazki hori lururako. Bai. Dana ez da izango bez, ederra ez da? Argazkian agertzen den mutiltxue, apurtxuet, deseroso be badau. Bai. Eta izan daiteke erakusgarri ere gero liburuan zer aurki dezakegu, ezta? Mutiltxu honek egin behar izan baitu ibilbide bat, eta joan etorriko ibilbide bat. Baina mutilak izonduta, Asier, idazle eginda, besteak beste poeta, narrazio laburrak, saiakera denetarik idatzi duzu, baina portxu bete poesian bebai liburu asko dituzu, poesian nabarmenduta, euskeraz, gazteleraz bebai, azken urtiek Madrilen. Egia da, emaria handia izan dudala. Broma artean erraten dut, gauza onerako liburu soberasko argitaratu izan ditudala, baina behar emozionalak ere bultzatuta, eta horrek ekartzen dizkidan esperientzia eta irrikak tartean, ezta? Eta bai, zuk erran bezala, poesi agintzan egon naiz erosoen, eta beti izan dut ardatz, naiz eta erran bezala, honako honetan, bertze mota bateko liburu batekin heldu naizen. Bueno, Behiartien zederto gauzen, Arraiozen gaude, bastanen, zebre sorterrian. Bai, Urrutia auzoan, eta... Momentu baten iesa badau, baina itzulera be bai. Bai. Zein garrantzitsua den sorterria ere bai, idazteko orduan niretzat funtsezkoa izan da ere norabideko hau, eta baita idazketaren bitartez, nolatan atondu eta solastatu, gazte horrekin, ingurunearekin, eta nola joaten garen guztiok ere azten, eta horri esker ere prozesu bat egiten. Zati eta ataltxu autobiografiko asko liburuan, sailkatzeko ez da erreza. Esan duzu, gainera, sailkatzeko ez da erreza, eta gainera nahita, sailkatzeko ez da erreza. Baita. Nola esango diogu, ikusleari, irakurleari, zer gordetzen duen liburuak? Bai, liburua berez, autobiografia baten eta liburu dietaristiko baten hibridazio bat bada. Jatorri desberdinetatik abiatu diren testuak dira, eta azkenean maite izan dute ere horrekin ostatzea. Denbora aldetik ez dago ordenik, baina badaude ari desberdinak liburuan, eta erraten ez direnak ere, erraten direnak bezain bertzeko pisua izan ditzazkete ere, bai. Bueno, izilunen pisu hori, ez da? Bai. Mutiltxunek zemat izelduko zuen, bebai, sentitzen zuenetik. Asier Larretxea, abizena? Bai, hori? Pisutxua? Bai, egia da. Gazte-gaztetan nik, saiatu izan ginen. Herrikirolatan ezin besteko saga zuena? Bai, hori da. Eta pisua izan zen abizena, eta baita ere, horrek eragin dit ere, prozesu pertsonal bat egin alizatea, ez bakarrik niri, baita nire aitari ere, espero zena etzen gauzatu, erran dezagun, eta aizkolaria, argi jasotzailea izan beharrean, idazten aritu naiz, bertzea bertze. Eta, Asier, joan etorriko bide horretan, aitak jarri zizun aizkora bat, bere sasoien eskuetan be bai. Txikitatik. Luma gaitxik aldatu dugu, baina bakeak eginda, lagun eginda, eta bestak beste gurekin partatzeko prest be bai, artefaktuan. Hori da, gero gonbidatua aita izanen da, Patxi Larretxea bera. Aitari buruz zer esan? Berak entzun barik orain? Bai, ez dituela gauzak erresak izan bizitzan, eta pertsona biziki eskuzabala dela, eta gaur bertze patxi bat ezagutzeko aukera izan dezakela jendeak behar bada. Haunitzetan, ni bertze inork baino hobekiago ezagutzen nauenaren sensazioa dut.
Gustatzen zait, nire literatur irrikak berarekin elkar banatzea. Nola mintzatzen zaidan. Asier, idaztea gibelera begiratzea da? Niretzat beti. Niretzat idaztea iragana tontzea da. Iraganean sakontzea. Iraganeko mamu korapilo guztioi parez pare begiratzea ere bada. Eta gainean niretzat iragana Euskal Herria da, sorterria da, bastan familia. Eta karo, nik 18 urte daramazkit Madrilen. Eta errana izana naiz, noizbait, badela modu bat, nezitela fisikoki ez egon, baina emozionalki ere banagoena testuei esker. Eta azkenean, niretzat, nahiz eta Madrilen egon, testuei esker, eta kasunetan liburuni esker, hemen ere banago edo hemendik egiten dut itzulia, edo hainbat itzuli gainera. Hala ere, Asier, joan etorriko liburu bata? Haunitz, bai, berez, sorterrian abiarazten da. Kasunetan egia da, errandugun bezala liburu hibridua dela. Autobiografiatik badu, baina baita ere dietario kutsuko testu horietatik. Eta azken finean, liburuaren muinea hemen dago. Haurtzaroan, nerabezaroan, bizi izan ditudan esperientzia desberdinetan, eta hor proposatzen dut ere ibilbide bat, 80. hamarkadako urte horietatik barrena, non bakardadea, non deskubrimendu pertsonaletatik sozialetara iragan nintzen, aurkikuntzak egin nituen hemen, baina horri ibili nintzen, almoduan nire bidea aurkitzen, bederen egiten, ezta? Eta bada liburua ere atzera begira da, haurtzarotik eta helduarora egin duten ibilbidearen inguruan, eta tartean gai desberdinak daude. Baina bide horretan, Asier, esan duguna, bide horretan ja etxeranzko buelta horrekin be, ezberdin ikusten dira gauzek, ausarta da be bai idazleak kasunetan, etxera buelta egiten, eta purtsuet onartzen zer dan, zer izan dan, eta zer dagoen inguruan be bai. Eta beti, bueno, iesean be, eta aurrera ies egiten du une oro, baina iesean bizitzea oso erreza, edo oso zaila izan daiteken arren be, bueno, aurre egitea gauzei be, bueno, gauza handia da, Egia da, heldutasunak eskaintzen duen begirada da honakoa, distantziak, erran bezala niri distantziak laguntzen dit haunitz ere iragan hori atontzeko eta ulertzeko ere zeintzuk izan diren, baita nire baitako akatsak eta bai inguruneko egoera desberdinak, ezta? Eta egia da, gero, itzulera ez dela erresa, zeren zu ingurune batetik joaten zarenean utxunea uzten duzu, nahiz eta familiarekin hartu emana izan, ez dituzu egunerokoak berdin aitzinera eramaten. Eta nik haustura hori ere behar nuen. Eta horri esker ere, bertze modu batez, sorterriarekin eta barne konexioekin aria lotu eta berregin. Niretzat Madril zerotik hastea izan zen. Niretzat Madril bertze Asier bati aukerea ematea izan zen. Nik erraten dut Madrilen berriz ere sortu nintzela. Jokua egiten dut gainera, iraganean atxerik gabeko Asier ura haurtzarokoa eta nerabezarakoa zela, eta argitaratzen joan naizen heinean, eta nondik eta Madrildik deus ere ez da kasuala, hemen bizi nintzenean gozatu izan dut, kontzertuetan ibilia izan naiz, kultur esparru desberdinetan, baina nire baitako katea amendu bat ere banuen. Eta baita ere inguruneak ere, areagotua edo ez errestua. Orduan egia da, distantzia prozesu batzuetan beharrezkoa dela, eta nire kasuan alaxe izan da. Kontakizun autobiografiko horretan kontatuko diguz hori guztia, baina esaten abilela, azkenien bada ariketa oso eskuzabaltasun ariketa bat liburuan gertatuko dena, gero aitarekin hitz egiteko aukera izango dugu, familiaren pisua, abizenaren pisua esan dugu, herri kiroletan ezinbesteko izena, zuena, ume-umetatik aizkora bat ematen dizute, ez ara zu kirolerako trebien abez, gero konturatuko zara, zure homosexualitatea, hortxe dagoela be bai, nola esan landaremu honetan, zer gertatzen ari zaidan etxe honetan, sasoi honetan asko zerrezago izango litzatekelako be bai. Bueno, hori guztia izango da abia puntua, min horien abia puntua, baina iruditzen zait min hori esaten gabiltzela
zauri hori, bueno, ja urbana eginda dagoela, zauria hor dau, baina ja, bueno, hitz egin dezake horri buruz eta gainera ondorioak atara horri buruz. Haunitz. Asier gaztie, eta zer gertatzen zaio Asier gazteari, dana izango du, Bai. Dana izango du, Hori da. Liburuan erran bezala, liburuko asmenta holaxe azten da. Aita saiatu zela. Aita saiatu zen, eta bere eskura zegoen guztia ematen saiatu zen. Karo, hor, belaunaldi talka, genealogi talka, bere maskulinitate eredua, nirea, eta zuk erran bezala, hor... Baina etxea, familia, bizena oso normala da. Bai. Venga, semie, venga. Hori da. Etorri. Hori da. Eta semea hor aritu zen. Semea saiatu zen. Baina, gero, kalekumeak gara ere, egin batean, hor ere, egia da, aita nondik datorren, ze bizi izan duen, eta nolatan, garai bateko eta belaunaldi bateko, gizon emakumeek ze bizitza egoerak izan dituzten, gaina nik hori adierazi nahi dut, nondik gatozen ere familia bezala, maizterrak ziren, bai ama, bai aita, eta hor balago ere gorazarre bat, edo nire aldetik beti izan dudana, humiltasuna, nondik natorren, eta erran bezala, eskura nuena hori zen, baina egia erran, niretzat kultura, liburuak, diskoak ere aterpe izan dira, eta beharrik amak sosoiek ematen zizkidala nerabea nintzenean, labaztanesa autobus hartzen nuen, eta beharrik Iruñea eta Aldezarra, eta horrela aitarekin ere talka. Kultura beretzat bazen mamua bezala, ez bai nuen egunerokotasunean laguntzen, edo horrek ere laguntzen zidan nire baiteko esparru hori lortzen, ez beharrezkoa zena gainera. Eta egia da, buelta honitzen manditu mutiko honek, Asierrek, korapila honitz izan ditu, baina zuk ongi eski erran duzun gixan, denborak ere guztia bere lekura itzularazten du, badago lanketa bat, noski familia lanketa handia gainera. Nik gomendatzen dudan liburua, El clan de los bombarderos da. Bigarren mundu gerrari begira egindako teknologia garapenen aurrerapenengatik, hegazkinak nola pentsatu ziren erabiltzea bombardeo hutsak egin beharrean, teknika zehatzagoak erabiltzea eta azalpen nahiko argiak ematen dituzte eta interesgarria iruditu zitzaidan. Testu autobiografikoak izan da, eta gogoetasko egiten duzu, azkenean ariketa bat dabe bai, segurazki nitik, ez da? Nitik apurtxuet, irakurlea, bakoitzak bezala, ez da? Zer izan daiteken inspiragarri, hori izango da ariketa segurazki, baina egiten duzu, zer den literatura zuretzat, zer den idaztelana zuretzat, gogoeta hori. Esaten, gainera, ze zaila dan, bestei buruz idaztea, minik eman bariko bai. Bai, hori izan dut ipar bat ere bai. Eta bai, kateatu nauen zerbait izan da. Gurasoek gaizki hartuko zuten zerbait idaztea, ez da. Eta egia da, diozun bezala, liburu autobiografikoa izateaz gain, iragana, haurtzaroa, presente, egoteaz gain, ari desberdinekin, aita, gero homoseksualitatea eta presente dago Iñaki Lareo eta aktivismoa eta aurkikuntzak, fede katolikoa, sexualitatea eta deskubrimendu horiek. Eta tartean, pandemiagatik denok etxean egon behar izan genuen denboralditxo bat, eta hortik abiarazten dira ere testu dietaristikoen ariketa edo zentzu horretan. Eta maite nuen ere, gaur egungo Asier horren inguruan ere, zertzeladak eman ala izatea, eta zuk ongi aski erran gizan, gogoetak daude testu horietan dela idazketa prozesua, direla aipu musikalak, direla, hiri horietako bizitza desberdina, gentrifikazioa, tartean. Ez orduan, maite nuen osotasun hori eskaini alizatea testu desberdinetatik barrena, ez da? Albisteak. Bai. Guztia gaindituta daukagula uste dugunien, mutil homosexual bat hiltzen dute, jota eta bar, dinot, edo zer da ona kontakizunarekin aurrera jarraitzeko bai? Haunitz. Bai, azkenean, zuk erran bezala, azkenean idazketa zer da,
nondik abiarazten da idazketa prozesua, izan daiteke horitzapen bat, izan daiteke haurtzaroa, izan daiteke ere bai, zuk erran bezala berri baten inguruan, gaina liburuan noski homosexualitatea biziki presente dago, ordan Samuel Luis erail zuten une hortan ere, nola bizi izan genuen batzuk, eta zer suposatzen duen horrek, eta hortik abiatuta ere, bikote erlazioa, ezkonduta nago, zer suposatzen duen horrek, helduaroa ere, gaina, gaur pentsatzen ibilia naiz, 40 urteetara iritsi nintzenean hasi zen liburua bat ontzen, 2020 urtean, eta 2 urteko epea izan dut. Horri naiz, aitzingibel, iragan bateko testu desberdinak hartu, erraldatu, kendu, eta gozatu dut haunitz ere, prozesu honetan ere, erran bezala biziki fragmentarioa baita, eta hor, josteta ere bada, isilune, testu desberdinekin, zentzu horretan. Babes moduen irakurketa, irakurle izatea, eta babes moduen idazketa idazle izatea. Haunitz, nahiz eta haunitz agertarazten garen, eta zeinen lagungarri kausatu edo izan zaidan niri zentzu horretan, bai erran bezala nera bezaroan irakurketan niretzat mundu horiek ausitzea babesa zen, mundu horiek pentsatu ahal izatea testu inguru honetatik, eta gero idaztea izan da ere korapilo eta katemendu horiek nolabait txukuntzea etxe batean bezala, ezta? Eta horiek ere garbitzea ere. Min hori, korapilo horiek, isiltasuna, bakardadea, zer dau gehiago? Asier, zek ekarri zaitzuen onaino? Azkanin bakardadetik asko dauelako, leku oso txiki baten zure ezaugarriekin, oso ezberdina da leku handi baten egotea baino, beti beste baten bat topatuko duzula. Bakardade asko egon dabe bai, horrek dakarren min horrekin. Eta horrek ere ematen duenarekin ere, barne aurkikuntzak daude tartean, nera bezaroko bakardade horretatik izakera ere egiten da, eta izakera horrek ematen du ikusmira bat, baita berbada LGTBI kolektiboko kide izateak ere ematen du begirada kritikoagoa ere orokorrean, disidentzia bat, interesgarria izan daitekeena, ez lekuak ere interesgarriak sortatzen zaizkit, eta zentzu horretan egia da hausnarketa ezin bertzean hor dagoela, bakardadeak besarkatzen zaituenean nera bezaroan gehien bat landa eremu horretan, ezta? Eta azkenean eskertza bat modukoa da, zuk eran bezala iragan horri bertze begirada batekin begiratzea. Baina eskuzabalak izango gara, gizon eta emakume eginda gaudelako eta badakigu eskuzabalak izaten, bakardadea ez da bez, 100%, hor badagoelako beti dagoelako nama, beti dagoelako naitxe. Beste era batera, amaren zubilan horiek, ez gauz inoiz bakarrik, eta iritsi da momentu bat, konturatzen garana eta eskertzen duguna bebai, ez da? Funtzeskoa da, eta eskertzen dizut hori aipatzea. Nolabait, liburuan ere hori adierazten dut, beti bera lerrokatu da pauso bat gibelago, aitaren eginkizunak lehenbiziko lerroan egon baitira, eta hortaz ere amak badu zerikusirik horretan ere, aitaren kasuan ere. Oso ikusgarria izan delako? Bai, eta nire bizitzan ere. Liburuan ere badaude testutxo batzuk amari zuzenduak, eta beharrik ama hoiek, eta horrekatzen dutenak familia dinamika haunitz, eta nik beti ama ondoan izan dut, eta ondoan dut, eta zorte paregarria dut, bai duten amarengatik eta aitarengatik ere bai, eta hori ere aldarrikatu beharra dago. Hor ere, liburua baino gehiago, esango nuke, zoritxarrez, oso gaurkotasun handiko kontua dugu Alice Munroren kasua, ezta? Eta, bueno, oso gauza delikatuak daude hor, hori leporatzen zaion baino oker handiagoak eta krudelagoak ere ezautze ditugu, ez dakit, gauza sentimentu ambiguak dauzkat, idazle izugarria da, eta ez dakit oain hemendik aurrea berdin irakurriko dugun, eta gogoratu naiz hor bai irakurri berri dudan liburu batekin,
ikusi dut gaztelaniaz ere badagola, ja, nik inglesez irakurri nuen, Monsters Fans Enigma. Monstruak fan baten enigma. Eta da, hain zuzen ere, olako kasua, artistekin, Picasso eta gizonezkoak dira gehienak, baina emakume batzuk ere bai, ez obra eta persona, eta olako kasuak izan diena. Eta gogorrak dira, aipatzen dira emakume batzuk, eta jakina, emakumearen pekatua beti, emakumearen pekatua da, bere umeak ez zaintzea edo abandonatzea. Aztoratzeko motiboa badago, liburu batean baino gehiagotan. Bi liburu aipatuko nituzken ben, lehena Jenny Rodariren Telefonoskipuinak eta bigarrena Astrid Lindgrenen Super Detektibe Blomkist. Lehenak badu irudimena, badu jolasa, badu freskura, eta benetan maitagarri erutzen zait aita hori deitzen diona seme-alabei gau eroipuima kontatzeko, eta bigarrena da nerabe batentzat nolabait apasionantea den historia bat, detektibe bat, badu trama, badu oso ondo idatzita dago, eta ni asko zor diet bi liburu hori. Niretzako liburu sendagarri bat, Miriam García Pascualen eman izar bat da, Ruben Epelde Etxanizek euskaratua. Miriam Tafallarra zen, 73an jaio zen, eta bera izan zen Euskal Herriko alpinista aitzindarietako bat, emakume alpinista aitzindarietako bat, Espainiar estatukoa ere bai. Txikitatek idazte zuen, eta Indian hil zen mendian, 26 urte zituela. 2 urte lehenago egin zuen bidaia bat Ameriketan, eskalada bidaia bat, Ameriketako Yosemiten, Andetan, Patagonian ibili zen, eta orduan idatzetako egunerokoa da, eman izar bat. Eta orain dela 34 urte idatzi bat zuen ere, niretzat erabat atemporala da, askatasuna eta emozionalidadea dario, eta irakurtzen dudan aldiro negar egiten dut, eta uste dut eraberean sendatzen nahuela. Zer eskatuko zenioke bizitzari? Kolakau beroa, trangorako baimena, helikopteroan jaistea, izarrei azaltzen dien nire desio bakarra. Zure ongi etorri besarka da, zure lagun irribarrea, eskuen atxeden beroa. Eskerrak, itzulerako bideak ere, badauden? Bai, noski. Patxi ze moduz? Ongi. Momentuotan haitz ongi, lagun hona zingurotua eta batez ere semea aurreko aldian eta zu berriz gure artean. Sarrerako aita ura, Asierrek kontatzen duen aita ura, Patxi urte asko pasatu dira. Bai, badie igual. Zer esan be bai Patxiari, ezta? Semeari aizkora emon eta semeak ez du nahi eta semea irakurtzen eta... Bueno, ez zuela nahi ere, bera gaztatxoa zen bainik berak ere bidia bainikan ungi argitzeko zuen, eta nire obligazioa biharra bat bezala zaun, semeri guk zer egiten ginen ura, pixkot irakastea. Eta hortan saiatu ginen, eta berak ez eskorik sekulan ez, baina ikusten zen pixko bat gauzotan etzela gogortzen, eta errez ikusten zen hartu lapitza bat edo liburu bat eta gauza hortan aiz pozik eta aiz murgildua. Museo guztiek liburutegi propio espezializatua dute. Eta hemen ere liburutegia espezializatua da museoan jorratzen diren gaietan. Batez ere etnografia, historia, arte ederrak, euskal artea. Zuzendua dago batez ere lankidei, baina 2011tik hemen kokatuta dago, eta publiko orokorrari ere zuzendua dago, eta batez ere ikertzaileei. Gizarte museoa danez, erronkak programazio lerroan jorratzen diren gaien inguruko liburuak baditu ere. Museoaren bilduma askotarikoa danez, eta hemen museo honetan gai askori buruz hitz egiten degunez, liburutegi honetako funtsa ere
askotarikoa da. Liburutegi honek berezitasun interesgarria dauka, argazki liburuen bilduma daukalako. Gabriela Zendoiaren argazki liburuen bilduma. Argazki liburuak argazkien bitartez idatzitako liburuak dira. Nun egileek, batez ere argazkilariek, liburu formatuak eskaintzen dituen aukerak baliatzen dituzte bere obrak egiteko, sortzeko. Kasu honetan, argazki liburu bat aurkeztuko dizut. Izenburua Red String. Izenburuak esan nahi du ari gorria. Eta Yoshikazu Fujik, artista japoniarrak egina dago. Liburu honetan Fujik hitz egiten du gurasoen dibortziari buruz. Eta Japonian elezahar batek dio, emakume batek eta gizon batek aurrez destinutako patua dutela, hari gorri ikusezin batez elkartuta. Kasu honetan, Fujik bi volumenak aurkezten ditu, alde batean aitaren argazkiekin eta bestean bananduta amaren argazkiekin, baina dena dago lotuta hari gorri horrekin. Argi bitxiak, adibidez, komentatu dudan bezala, liburutegi hau oso erlazionatuta dago bere funtsa museoaren bildumarekin eta liburutegia zeharo erlazionatuta museoaren historiarekin. Donostian erakusketa batzuk burutu ziren, batez ere bi egon ziren oso arrakastatsuak. Eta arrakasta hori ikusita, elkarte honek, Euskal Herriaren Adiskideen Elkarte Ekonomikoak, proposatu zion udalari museo bat Donostian sortzea. Eta hortik dago, hortik atera zan museoa. Eta hemen liburutegian dazkagu erakuskete horien publikatu ziren eusko horriak. Eta horiek dia testigu garai hartakoak. Eta guretzat oso interesgarriak dira, ze museoaren sorrerarekin lotuta daudelako. Liburutegi honetara asko etortzen dira euskal ikonografiari buruz aztertzea edo kontsultatzea. Eta adibide bat hemen daukagu La Tombe Basque liburua Luis Colasek egina eta 1923 urtean argitaratuta. Eta hemen agertzen dira hilarrien irudiak, ilustrazioak. Eta oso lotuta dago ere gure museoko bildumarekin. Ze ikasketa egin duzuen? Aitzek eta semiek, ze eskuzabaltasun ariketa izan den, aitaren eta semiaren aldetik? Bai, gauzotan, igual lehenbiziko momentutikan ez dutelikan, garaietan gainera soberikan adirazten gaurko unin bazala zertzen kolektibo, orduan kosta egin zen, pixko bat barneratzea, baina naturaltasunaz hartu beharreko gauza da, porque naturak emandako gauza dire, geuk ekarreteko gauza dire, eta orduan horrez bagara pixko bat zamurtu eta pixko bere bide bat egiten eta pixko zure barneratzea rekonozentu bat egiten, hori izango litzeka aiz berekoia edo ez onartzekua sozietatean. Kosta egin zaigula ere, eta normala den gisa naita, bai zuri eta bai niri ere, orain hemen gaude eta hau opari bat da, biondako, baina normala den bezala, ni nerabean nintzenean, gure artekoak ez ziren orain bezain hurbilak. Normala da, semea, gainera, aizkoran trake xamarra,
saiatzen zen, Horitzen zara neztebeko sariketa txapelketa hortaz? Horiak eroxo, hori nerabetik eroxo zen. Nerabe zarotik mutiliteko tartean ere zinun, zure ikasketak edo lekaruzen bukatu orduko ondoko unin, noropait aldein berran erekin, nio janetan, kanpoan nintzen, garaietan hor xubero aldean, eta kontzionan rulota bat ere, eta, bueno, azte gutxian kanpoan, eta ondoko unetik, ara joan ez dut, nik guartzen nintzen, honek zertaz ez du nahi bere lagunekin, bazula zerbatxerekoa, baina, bueno, oainikan nik ere barneratzeko non hori, gero pixkan. Eskurritzen, joan zinen. Bai. Baina, Patxi, esan duguna, bai semiek, suposatzen dut ja itaren lekuan jartzeko gaitasuna daukanien, eta ikusten zu, ze belaunaldikoa den, zenbat lan egin duten, etxetik kanpo lanien, lan oso gogorrak egiten, bueno, mendi mutil eta gero hortik datortzuie ganora hori herrikiroletarako, baina ze bizi modu zaila be bai, gaitasuna daukasunien hori guztia ulertzeko. Kosta egiten da, zuk erran bezala, nik gaur egungo begirada honetatik badakit enuela deus ere faltan izan. Eta, karo, horretarako aitak asteak iragan behar izan zituen, Pirinotan, urrunik, ni amarekin hasi naiz, familiako emakumeekin. Eta hori da, aitak bere eskuan zuena egiten zuen, etxera, jatekoak ekartzeko eta pixura ordaindu ahal izateko. Eta garai hartan gainera, ez zegoen zuek erran bezala, gaur egungo testu inguru hau eta planteamendu hauek. Eta gero, etorriko ziren noski, gure arteko talka edo urrunketa prozesu batzuk, berak ez zuen nigan ikusten herri kiroletarako prest zegoen seme hura, eta nik beregan ikusten dituen ere maskulinitate zehatz baten amplifikazio horiek. Orduan, hortxe prozesua. Nik nahi nuen zen, ikusten ditu bazula mutilek aukero horiek mutil indartso bat zela, eta abila buruz, eta pixko landuzkero bazula zerbait egitea gure eremuan. Baina, hori dena barneratzeko urte batzu pasalar dire. Hori oso normala da zure aldetik, Patxi, baina ulertuzu eta onartuzu ezezko hori. Aitzerrez gaina gero, ikusi nolikean ez zuela pausua sobera sendotu nahi, eta ikusiz bera zeinen abila zen beste terrenuetan, orduan bakoitzere utzi bertzio bere senda jorratzen eta bere bidi egiten. Eta hori zen. Zer sentitzen da, Asierren liburua irakurrita? Zeuei buruz hitz egiten du bebai, esan du berak, bere beldurroiekin ez da inorrez mintzeko, baina azkenin bere historioa da bebai. Bai, eta sentitzen den pozgarri, poza hondia, ze abilide daukan, hornako guk iraganak guri dena hola azaldu, eta jende haunitzek irakurtzia gomendiziolakoz. Badieleko zoaniken pasaizu estuak, eta huiek behar dira hautsi. Eta azken finean nik aizkorarekin eta erremintekin ireki ez ditudan bideak, azkenean lumarekin, ongi erran bezala, ireki ditut, eta azkenean badut nik olako erantzunkintzun bat, bertakoak eta bizi izandakoak ere airatzekoa, elkarbanatzekoa, nondik gatozen erran bezala, eta hori norabideko ipar garrantzitsua da. Aiz gauza zuzen errandu, eta berak ere probatzia gurekin, nik mendiro jan ere oso gazterik ematen nuen, bai apunte batzuk egitera, gauza oso abile zen hortan. Eta ikusten nuen beti bazaukela bainik hortik gehiago beste bide batzuk nahi. Ikusten zen, probazake hori onartu dena euneko eunian eta elkar oain bezala paken izateko, joan zien, igual 5-6 urte edo, baino ezkine sekulan eskortu babertziari. Horretan gontu nazela jendeak eta albadatxeke gaur egun amuniz entzuten da eta erreztasun gehiago da, eta ez daila pasa gogortasunik eta ezan daila elkar bizitze bat guain 3 gauzen bezala normala, naturala. Bestela hemen ezkinatek egon gori argi hau. Aizkoraren inguruan aitak partekatu zigun funtsesko irakaskuntza hoien artien, aizkoraren alde zorrotza ez jarri, zeure buruari begira, min eman dezakelako eta zauritu egin dezakelako. Azkenik bizitzaren metafora handia egiten zua aizkora kontuan hartuta bebai, bi alde ditu, ezta? Bai. Zorroztu behar da bebai, tresnak balio dezan, baina kontuz gero, minik ezartzeko. Minik ezartzeko, eta hori sobera azaldu gabe ungi eski adierazten du idatziz modu hontan.
gaur egungo egoera baten adierazle be bai. Gaur egunean bizi zarete Patxi esaten gabiltzena, lan hori guztia eginda, zenbat aldatu dana, zuen zer eginien be bai. Lehen esan dugu, plazan zer ikusten genuen lehen, zer ikusten dan orain, izan behar da, apurtxu edo bai, ezta? Burue zabalik ikusteko edo aurrera egiten dugula edo bertan geratzen garala. Ez, ikusez gaur egun behar dela pausuak eman eta denentzako behar dela aukera. Lehen osagon batzuendako eta gogortasun batean eta oidea motza somarra izen gelditzen, baina hain badago hainbeste kirolari eta hainbeste idazle eta hainbeste klase desberdin, eta orduan jendiek hori pozik hartzen du plazatan gauz desberdinak ikusten. Nola gizon, emakume eta denetikan, izan daila kultural klase bat bestera. Hori pozgarria izan du da eta hola izala. Poema beraren bi bertsio, egilearen mintzaira banatan adieraziak eta modu poetikoan egokituak. Elebitasunari eta itzulpenari gorazarre egiten dion liburua. Greziar mitologiaren azterketa egin du egileak gaur egungo mundua erretratatzeko. Hartara, Gerion gaztearen autobiografia eraiki du prosaz zein olerki lerrotan. Josemari Berasategirena da itzulpena. Gartzia historialariak Euskal Herriaren nortasuna hausnartzen du saiakera honetan. 1960 arte, erlijioak Euskal Herrian izan zuen nagusitasuna aztertuz. Memoria ere bada iragana atontzea, iragana txukuntzea, eta iragana arakatzea ere. Familia, iragana, sorterria. Eta hemendik gonbita, arraio zonetatik iraganeko zenbaketa horretara gibelat egitera.